Eta gaurkoan, zibererasoen inguruan hitz eginen dugu, bigarren aldiz gainera etorriko zaigu Julen Linazasoro, arratsaldean eta ongi etorri, teknologia berrietan formakuntza saioak emate dituzu, eta gainera badakigu jakintza baduzula honen inguruan, azaldu iguzu pixka bat zer den zibereraso bat, eta gainera aste hauetan ez, nolako gertaerak izan ditugu. Gauza, zibereraso bat zer da, ordenagailu baten aurka edo sistema baten aurka egiten den eraso bat, sistemak berez egingo ez lukeen zeo zer egiteko. Horren, zibereraso desberdinak daude, adibidez, zibereraso bat izan daiteke, zure ordenagailua, hain gertatu dena bezala, gero itzengo degula, zure ordenagailuan informazio guztia enkriptatzea edo baitzea, zu ordenagailua jutentzat baten ezintzea ordenagailuan sartu, blokeatu bat dago, eta mezu bat ikusten dezu eta esaten dizute. Kaixo, zure ordenagailua baitu egin dugu, enkriptatu egin dugu, kontraseina batekin enkriptatu egin dugu. Zure informazio guztia itzultzen nahi badezu, egin bardezuna da, ezakitzen bat diru, bidali, horrela, bitcoinak erabiliz, interneten erabiltzen diren diru bat erabiliz, ordaindu bardezu, ez dakit zer kontura eta ez dakit nola egin bardezu. Orduan, zuk hori egin arte, ez dizute kontraseina ematen informazioa bueltatzeko, informazioa berriro ikusten ahal izateko. Baina gauza da, zuk ordaintze badezu ez dakizu ez daudela ziur informazio bueltatuko egizutela edo ez dizutela diru gehiago eskatuko. Orduan, ez da inoiz komendatzen ordaintzera. Beste eraso mota izan daiteke, adibidez, oin dela urte batzuk Inglaterran gertatu zena, depuradora baten aurka gertatu zena, eta egin zutena izan zen, saiatu ziren ur depuradoran erabiltzen ziren kimiko kantitateak aldatzen, ura pozoitzeko. Adibidez, ordenagailuak egin beharrez zuen gauza bat egiten saiatu ziren. Beste eraso batzuk izan daitezke, adibidez, zure ordenagailua infektatzea eta zure ordenagailuak zuk egiten duzun guztia gordetzea eta zibergaizkileari bidaltzea. Zure informazio pribatua, zure kontraseinak, email orrialdea, email bideak, gizasaretako kontraseinak, bankuko datu guztiak, hauzoiek guztiak. Orduan, zibereraso mota asko daude eta gaur egun ematen dira bi moduetan desberdintzen dira. Batzuk, pertsona partikularren aurka egiten direnak, adibidez gehienak izaten direla espiatzeko eta ransomwarea, dirua eskatzea ordenagailua itzultzearen truke, edo baita ere infrastruktura kritikoen aurka egiten dena, edo gobernuen aurka edo entitate publikoen aurka egiten dena. Horien aurka egiten dena saiatzen dira, edo uraren kasuaren bezala horrelako gauza bat egiten, edo erreputazioa galtzen saiatzen dira, besteen erreputazioa galtzen saiatzen dira, edo baita ere egiten dutena da sistema hori vulnerablea bihurtu, gero eraso gehiago sortzeko eta informazioa bialtzeko. Gehiena infrastruktura kritikoen aurka eta estatuen aurka espia izaten da, espionaje izaten da helburu nagusia. Ikusten dugu zibererasoak izan daitezkela, ez? Edozein lekutatik, edozein lekutan... Internetara konektatua dagoen guztia erasotua izan daiteke. Hori ezaugarri nagusia, ez? Hori da, ordenagailu bat, smartphone bat, tablet bat, baina orain ere internetara konektatu dauden telebistak erasotuak izan daitezke, eta hasi dira erasotuak izaten. Telebistak, telebista adibidez Samsungeko telebista inteligenteak edo beste telebista inteligente horiek, hasi dira ikusten ransomware erasoa, telebista baitzen dizute eta hiru ordaindu behar duzu telebista ikusteko. Gero baita ere gaur egun konektatua dauden kotxeak, eta kotxeak ere hackeatuak izan daitezke. Orain dela 6 hilabete, The Wire orrialdeko enpresako kideek erakutsi ziguten bideo baten bidez, nola hackeatu zuten kotxe bat, barruan zegoen elkarrizketatzailea edo telebistako presentatzailea, eta gidatzen hasi zen, eta kotxea internetera konektatua zegoen, bi hacker edo bi informatikan adituak ziren batzuk bere etxeetan zeuden, eta etxetik lortu zuten kotxeko lehioa lehenengo jaitsi eta igotzen hasi ziren.
Gero musika pizten zen bakarrik eta itzaltzen zen bakarrik. Gero aire kondizionatua pizten zen. Gero volantea gelditu zen, ezin zuen mugitu. Gero frenoak hasi ziren, orduan hackeatu zuten kotxea. Baita ere orain daude konektatuak frigorifikoak, hornoak, dena dago konektatua. Orduan, gauza da, guk konektatua dagoen interretara konektatua dagoen zer erosten degunean edo erabiltzen degunean ziur egon behar gara ondo babestua dagoela. Adibidez mundu guztiak edo mundu askok dauka internetera konektatua dagoen kamera bat, segurtasunagatik edo egiteko bentxean edo enpresan ikusteko, baina hori ez badute ondo babesten, edo zeinek ikusti dezake kamera horrek emititzen duena. Edo kamera hori ere erabili daiteke eraso batzuk egiteko. Bueno, nola saiestu dezakegu hau guztia, ez? Aipatzen duzunagatik oso garrantzitsua da batez ere babestuak egotea. Bai, gauza desberdinak egitetik, baina lehenengo gauzak egin behar dinak da ziberseguriaren inguruko pauta batzuk edo irizpide batzuk jarraitu. Adibidez, ordenagailuan antivirus bat izatea, gero baita ere jakin nola desberdindu email on bat, email faltsu batetik, jakin ze eratatik infektatuak gertatu gaitezkeen, adibidez esgetxi internetetik pelikulak, musika eta jolas piratak, baizik eta ordaindu edo online ikusi. Baina jaisten degunean zeo zer internetetik, ez dakigu, guain ja 75% birusa dakate. Gero baita ere web orrialdetan dauden publizidade anuntzioekin ere kontu zibilik garrara, ez klikatu ezagutzen ez dugun gauza bat, giza sareetan ere kontu zibili, ze badaude batzuk ez ezagunak ez onartu, ze badaude jende asko egiten duena da, jende gehiena bere laguna izatea, gero bere gauzak zabaltzeko. Edo baita ere badaude beste taktika batzuk, ez daki, Mercadonak edo Ikeak edo ez daki zer, zozketa bat egin, klike egin behar dezu hemen, edo zure informazio guztia bidali parte hartzeko hori dena gezurra da. Horrelako gauzak egiten, saiatu gaitezke erasoak saiesten, bai. Nola konturatu gaitezke zibereraso bat daukagunean? Gehienetan, ez balima da ransomware bat, jartze dizula ezintzea ordenagailuan sartu, ez zera konturatuko. Denbora asko pasa daiteke konturatu arte. Adi balima zaude, badaude pista batzuk ikusi ditzazkezuna. Badibidez ordenagailua pixka bat mantxotu egiten da, interneteko konexioa pixka bat mantxotu egiten da, batean impresorak ez du funtzionatzen, horrelako gauza batzuk badaude. Ez da egun batean internet moteldo alako infektatua gaudela, baina egun batzuetan gertatzen bada eta gero gauza horietako beste gauza batzuk gertatzen badi madea, orduan jakin dezakegu infektatuak gaudela. Horregatik beti antibirusa eta beti antibirusa aktualizatua, eta sistema eragilea beti aktualizatua egon behar da. Eta behin ohartzen baldin bagara eraso bat jasan dugula, zer egin behar da? Erasoaren arabera. Badaude web orrialde batzuk, Inciberen web orrialdea, Instituto de Ciberseguridad de España eta OSI, Oficina de Seguridad del Internauta, eta web orrialde horietan oso argi gelditzen da zer egin dezakegun erasotuak gaudenean. Orduan, nik kombinatuko nuke jende guztiari web orrialde horiek bisitatzea eta ikusteko zer egin dezaketen, eta baita ere web orrialde horietan doainik dien herramientak daude, tresna batzuk daude, eraso mota bakoitza konpontzeko. Dena den egin beharrez dena da, zaren batzutan hori dirua eskatzen da. Hori da, inoiz ez da komendatzen, ransomware erasoa baldin badakagu, ez da inoiz komendatzen ordaintzea. Ez dakigu diru gehiago eskatuko diguten edo informazio bueltatuko diguten. Eta baita ere beti komendatzen da seguritate kopia bat izatea. Ze adibidez gure ordenagailua enkriptatzen baldin badute, borratu, seguritate kopia berriro jartzen dugu eta jarraitu dezakegu. Eta adibidez, aipatu duzunagatik ezaugarri nagusien edo interneteko konexioa izan ez gero, horria denok izan gaitezke erasotuak. Eraso mota asko daude, baina bi eraso mota daude.
bat, mundu guztien aurka egiten den erasoa, gaizkileek zeo zer berria sortu dute eta geroztak jende gehiago infektatu nahi dute, orduan erasoiek spamen bidez edo publizitatearen bidez, web orrialdeko publizitate batzuen bidez zabaldu egiten da, eta orduan edozein izan daiteke infektatua, spam email hori jasotzen dutenak, edo web orrialde hori bisitatzen dutenak, edo giza sareetan klik egiten dutena gauza batzuetan. Eta gero beste eraso mota batzuk daude ja zehatzagoak direnak pertsona edo entitate edo estatu batzuen aurka. Baina guztiak izan daitezke erasotuak. Adibidez, gure ordenagailuan sartzen baldin badira, ez? Eta guztiz blokeatua baldin badugu, beste ordenagailu batetik gu sar gaitezke, adibidez gure emailean, edo jarraitzen du blokeatutan, ez eta ordenagailu zaldatu. Blokeatuak gelditzen direna da, egiten dutena da, estentzio orokorra dituzten artxiboak ez dira funtzionatzen. Word artxiboak, Excel, irudiak, bideoak, emaila interneten dago. Zu emaila eratu dezakezu beste ordenagailu batutik, ez dago zure ordenagailuan. Emaila servidore baten bidez ikusten duzu, orduan berdin dio, zure ordenagailutik ikustea, edo zure smartphonetik ikustea, edo beste leku batetik ikustea. Baina baita ere, hasi dena egiten, beste gaizki batzuk egiten dena da, serbidoreak baitu. Orduan, interneteko servidora baitzen badute, ja ezin da inondik esartu. Ze, baitutena da goian dagoena. Eta beraz, ja hori egongo litzateke blokeatua, blokeatuta. Osangi, bueno, azkeneko aste hauetan dena den honi buruz asko hitz egin da, ez? Zalaparta handia egon delako ziber eraso, mundu mailako ziber eraso batekin, ez? Gertatu dena da, NSAk, Estatu Batuetako Segurtasun Agentziak, inorri esan gabe edo, sekretuan edo, sortu ditu ordenagailu desberdinak erabiltzen sistema eragileak atakatzeko, espiatzeko, eta hacker talde batek, shadow broker deitzen den hacker talde batek, tresna horiek lapurtu egin zituen eta mundu guztiari erakutsi zizkion, esan dezakegu. Orduan, zibergaizki batzuk, NSA-ari lapurtu zioten erramintea horiek, tresna horiek hartu dituzte, eta tresna horietatik bi kombinatuz, tresna bat sortu dute, eta horrek egin duena da munduan zehar 200.000 ordenagailu baino gehiago infektatu, 194 herrien zehar, herrialdeetan. Orduan, izan da ransomware motatakoa, baina baita ere worm edo gusano batekin erlazionatuta. Horrek esan nahi du, infektatzeaz gain, automatikaki zabaltu egiten dela infekzioa. Orduan, beste ordenagailu batzuk ere infektatu egiten zirela. Eta hori. Eta nola konpondu dute azkenean, zibereraso handi hau edo? Bazegoen Twitterreko erabiltzaile bat edo pertsona batek nahi gabe asmatu zuen nola eten erasoa ez zabaltzeko gehiago, bazegoen web orrialde bat edo direkzio bat zer egin zuena hor, eta horri lortu zuen ez zabaltzea gehiago. Eta gero ja, segurtasunan adituak direnak ja sortu dituzte beste tresna batzuk, infektatua dauden ordenagailuak desinfektatzeko eta informazio guztia berriro bueltatzeko. Web orrialdeetan, deno aipatu dituan web orrialdeetan, ere agertzen dira tresna horiek. Norbait infektatua gertatu baldin bada, jakiteko zer egin behar duen. Denaen aipatzen duguna, ez? Gauza guztiek bete dituzte bere alde onak eta bere alde txarrak, eta interneteko mundu zabal honek ere badu bere aurpegi iluna, ez? Batez ere diru atzean dagoenean. Ze gaizkileen helburu bakarra edo nagusiena, momentuz, dirua da. Orduan saiatzen dira edo zer gauza egiten diru gehiago lortzeko. Orduan, nola guztiak konektatuak gauden, gaizkilei ere konektatuak gaude. Orduan, gaizkileak horretaz baliatzen dira gu erasotzeko, edo alduten jende egin erasotzeko. Eta aipatzen duguna, horre guk ikusten dugun internet ofizial horretan, badakigu denetarik ikusi daitekeela, baina lehenago komentatzen genuena, ez?
alde ilun horretan gertatzen direla munduko gauza txarri, gauzarik txarrenak, ez? Internetetaz ezagutzen duguna bakarrik internetaren zati txiki bat da. Gero internetaz gain, internetaren barruan badago deep web bat eta dark web bat. Eta hor ezin gara sartu guk erabiltzen ditugun bilatzaileak erabiliz Google edo Firefox edo Google edo Bing edo Yahoo edo bilatzaile horiek erabiliz. Erabili behar ditugu tresna berezi batzuk interneteko web orrialde horietan sartzeko. Eta gainera, tresna berezi horiek ez dute balio guztientzako. Deep webarentzat balio dute, baina dark webarentzat ez. Dark webarentzako beste tresna bereziagoa batzuk erabili behar dira web orrialde horiek kodifikatuak daudelako. Orduan, bertan, berez, suposatzen da gauza onak eta txarra daudela. Alde batetik, periodista batzuk daude, herrialde batzutan askatasunik ez dakatenak baien lan egiten dutenak, baita ere gauza jende asko investigazio desberdinak egite dituzten, baina baita ere gaizkile asko dago hor bere gauzak egiten, armak kudeatzen, edo drogak kudeatzen, edo web orrialde pornografiko oso arraruak kudeatzen, pederastia kudeatzen, horrelako gauza asko kudeatzen ere. Eta hori erabiliz edo bertan ezkutatuz edo gaizkile batzuk beste eraso batzuk ere aurrera ematen dituzte. Egia esan beldurtzeko modukoa, ez? Batzutan hau dena. Uste duzu informazio nahikoa daukagula honen inguruan, ala... Argi dagoena da, ez? Erasotu behar baldin zaituzte, gauza gutxi egin dezakegula batzutan horren aurrean. Baina gauza da, adibidez, orain dela 10 urte, 15 urte, zehazki noiz, gobernu desberdinek interneta mundu guztiari zabaltzen hasi ziren, baina ez ziguten esplikatu hau guztia edo geratu zitekeena. Orduan, informazioa badago, baina mundu guztiak ez daki. Egon badago, baina guk ez dakigu informazio guztia. Eta jakin behar dugu. Bai, oso garrantzitsua da jakitea. Batez ere, gu ez erasotzeko edo nahiz eta gu erasotu, gure ordenagailuak ez erabiltzeko beste jendea erasotzeko. Ze askotan eraso asko oinarritzen dira gure ordenagailua erabiltzean, DDoS atakeak erabiltzeko, edo gure ordenagailuan informazioa gordetzeko jakin gabe, edo ordenagailuak erabiliz bitcoinak sortzeko, edo horrelako gauzak egiteko. Denaen komentatu diazu eta jendeak izanen du aukera honi buruz ere gehiago jakiteko, hitzaldi bat emanen duzulako, ez? Kurtso bat emango maiatzak 30ean, 5-etatik 8 arte, gauza guzti hauek nola ekiditu eta nola prebenitzeko jakiteko. Zer den ingenieria soziala, nola saiatzen dira gure engainatzen gure informazioa lortzeko jakin gabe, edo nola saltzatzen dira gu infektatzen, edo ze fraude ematen diren, edo nola estu dezakegun gure ordenagailuan, gure smartphonea, zer egin dezakegun interneten en la nube famosa horretan ditugun artxiboak edo babesteko, gauza guzti horiek jakiteko kurtso bat emango dut Iruñan, mundu guztia gonbidatuta dago. Eta non izanen da? Izango da Edificios Inteligentes, bertan, City Navarran, Escuela de Ingenieros Técnicos de Navarra. Bertan izango da, eta norbait egun nahi badu, nire izena googleatu eta nire web orrialdea www.maxsonrisas.es, bertan nire informazio guztia dago eta kontaktua eta... Geroz eta jende gehiago animatzen da... Bai, asteburu honetan, aurreko astean gertatu zenaren atzean, jende gehiago hasi da animatzen jakiteko. Gutxienez, jendean nahi duena da jakin zer gertatzen den. Eta ze gauza basikoak egin daitezken, ze kurtsoa ez dira oso gauza zailak, dira oso pauta basikoak egin behar ditugunak gauza horiek prebenitzeko. Nola jakin zer den e-mail faltsu bat, begiratu behar dezu, ez bakarrik nor jartzen duen bidaltzen dizula mezua, baizik eta ze e-mailetik bidalita dagoen. Horrekin bakarrik jakin dezakezu e-maila faltsua den edo ez. Jende asko jasan du hemen zibereraso hori? Zibererasoa Nafarroan batzuk, baino
Ez eta Espainia mailan, estatu mailan, bakarrik 1.200 ordenagailu infektatu izan dira, osak ez da gehiago izan, baina Rusian eta Inglaterran gehiago, askoz gehiago izan dira. Eta gainera oso egoera larriak, ez? Ziren gaur egun den informatizatua... Claro, guztiak informatizatua gaude, eta gu ordenagailua ez bakara sartu, ez dugu gure informazioa lortzen, beste enpresa batzuk, adibidez, ospitalak edo, ja ordenagailua eta informazio guztia behar dute eta dena informatizatua daukate. Orduan ezin badute lana egin, azkenean jende guztia gelditzen da gauza horiek, zerbitzu horiek gabe, eta oso arriskutsua izan daiteke infrastruktura kritikoak infektatzen badira. Oso interesgarria, Julen, beti bezala kontatzen diguzuna, gaina oso ondo azaltzen duzu. Eskerrik asko. Beraz, mila esker Zuei. eta nahi duzun arte. Oso eskerrik asko.